Bueno, abainon, egoten zen egun espezial bat urtien, ez abainon, ezer zelebretan zalako espeziala, baina azpen... Gobernadore ipazetan zalako. Gobernadore ipazetan zan, azpen, zerien Santa Bárbara suelta berako. Etorten zan, gobernadore con un sequito de la pera, automobilek. Eta motuzko ezen antortxak, resinazko antortxa batzu, eta argi isotzen nuntzen, eta mobile argi ikusten zanien montorretan, badatozela, antortxiei zuen moten nuntzen, zezeiten gartzau asko guk izen du antortxie gartzau daiten, eta justo, komitibio ipazetan zanien, horrotan ziren alkatie bazan darku ipitutzien. Ako lora batzukin eta. Lora batzukin, gozakin. Da hortxe geratzen ziren, eta bien berbaldeze, da joten ziren. Eskutetan zinerako, hankapien sartute amatetan gehien antortxie, ze izan ezoben argirik abainon, gaztelorero, junbier bazan, holan gabe zuten behar bazan, aixien gordetan zan ondo, además, antortxie.